prozesua gabiliz, etxi gora bera formazio izaten da. Formazio horretan, sortzi labete horretan, zer irakasten da eta zeintzuk irakasai dagoz? Emoten dugun prestakuntza denporigaz aldatzen joan da eta hobetzen joan da. Momentu honetan 9 labete dauz gure ikasleak ikasgai ezberdinak ikasten. Bueno, eta ikasgai horretan, eta hori gertzen da zelan egon da garapen oso handi bet, bai gizartean eta bai polizian bertan, edo larrialdietako kontutan be bai, ez da, ba, geuse asko ikasi behar dire. Teknika asko irakasi behar dire. Ze azkenean polizia dana edo larrialdietan ari dana, azkenean egin behar duguena da jenteari lagundu. Arazo bat dagoenean jenteari lagundu. Eta horretarako laguntza horien bateko tresna asko, baliabide asko behar dire. Baliabide teknikoak, baina baita be pertsonalak. Hau da, pertsona moduen jakin egin behar dute, zelan hitz egin, zelan komunikatu, zelan jaso informazioa, eta azkenean ba, euren lana alik eta hobien egiteko. Egiten duena da, egiten duzena da ideez geuse bi, bata da hautatu eta bestea prestatu. Baina prestakuntza saioa horrek 9 hilabeteak ebaluak eta tartean dauz baita be. Hau da, bertara etorten dana, ikesin behar deu eta erakutsin behar deu ikesteko gai izen dela, bai erakutsi behar deu baita be perfil bat duela horrelako lan berezi bat egiteko. Eta hori ez da egon batean ikusten. Hileak behar dire batzutan ikusteko ze gaitasun duen pertsona batek bat taldean lan egiteko edo pertsonekin harremanetan ibilteko. Azkenean gure lana hori xe da pertsonakin lan egin eta lagundu pertsona horreri. Hau da, 9 hilabetean non hori izan leke oso ona ikasketatan eta teknika batzuk oso ondo menperatu, bai erakutsi behar deu gai dala gizartean eta pertsonakin harremanek eukitzeko eta laguntzeko gai dala. Andres, entzun dugu zuen artean soziolan badago, ala ez badago. Eta kasu honetan jada gaitasun pertsonala. Hau da, aktitudeak, ze, zein da nire nortasuna, zelako naz ni, ba, talde batean lan egiteko eta pertsonakin harremanetan ibiltzeko. Eta horretarako gaitasun berezi bat behar da. Eukin kontuan, gure lana dela, arazo bat dauenien agertzea, laguntzea eta konpontzea arazo hori. Hau da, gertaerak berezi ze direa. Pertsona batek jakinen behar dugu, polizi batek, suitzaile batek, edo babesi bideen ari dana jakinen behar dugu, ba, nire arrizien esaten da moduen, templeu egotea, ze templeu zauzenean, lortzen dozu, konpontzea eta laguntzea. Orduen, horretarako teknika ezberdinak erabiltzen dira. Psikometria edo psikologian erabiltzen dizen teknika normalak eta arruntak. Zuka ipotu dozuna, izen ezberdinak erabiltzen dire, baina, bueno, da erabat, talde moduen, taldeak, zelan baloratuten duen, taldekide baten lana. Hori da, hori aipatu dozun froga. Baina, bueno, hori da, zati txiki bat gure ebaluak eta prozesuan. Eta askotan jartzen da, bueno, asentoa edo horretan ez da, frogari, bueno, frogari horrek dindeko pisu txiki bat, azkanien hautatzeko, hau da, ni neuk, enleket frogari, eta ez gain ditu. Baina gai izen eta gai urten polizia edo larrialdietako kide izeteko. Beraz, da beste tresnatxu bet jakitzeko pertsona bat zelan konpontzen den talde baten artean eta talde horretan gai den arazoa konpontzeko, ala ez? Ez dago beste konturik. Eta gero, farmazioa esan duzu bederatzen jarretikoa dara. Badakigu, ertzaintzaren barruan, espezialidade diferentea da usela, bila de diferentea dago. Ez dakit, ertzain zientifikoa esateko, kaleko grafikoa bideratzeko. Guzti horren formakuntza bertan arkauten jasoten da, edo profil jakin bateko ertzaina izateko lehenagotik euki behar dago ikasketa berezi batzuk egina. Bueno, bai, espezialitate batzuk garatzen duguz eta bertan arkauten egiten da. Azken finean da, hautaketa prozesu baten modukoa. Hau da, zu izan behar zara lehenik eta ertzain, edo polizia izan behar zara. Eta behin, maila horiokin, ezagutza horiokin, eta horretan jardun,
aukera izango dozu, ba, polizia zientifikoan, edo brigada mugikorran, edo txakurrekin lan egiteko, eta horretarreko zer lan egiten dugu, ba, autak eta prozesu bat baita be. Froga batzuk egin, jakitzeko pertsone hori, gai bada horrelako kontu batetan aritzeko. Adibidez, aipatu dut, bueno, txakurren unitatea, edo nor ez da gai txakurrekin lan egiteko, edo txakurrekin hitz egiteko, ze hitz egin egin behar da eurekin, euren lan egiteko, ez da, beraz, froga batzuk egin, froga berezi batzuk egin, ikusi pertsona hori gai dela ba, onelako baliabidekin lan egiteko, eta gai bada gero ja prestakuntza bertan arkauten emon, edo arkauten edo gure inguruan ba, prestatu. Beraz, prozesua dana die barriñak, baina oinarria beti da jakin jese behar dugun profila hor hautatu pertsonarik egokizena eta gero prestatu. Imaginetan dote, formazio honetan, ebaluazioak egoten direla, eta beraz, hautagai bakoitzak puntuak metatuz egiten dagoela aurrera. Bai. Zelako izaten da azkenako aukera zitea, zegiro puntuazioa izan da, bat ematek pentsaldeik egin da, nire bokazioa bai. Ertzaintzan sartzea da. Bai. Nire bestan ematek pentsaldeik. Bai. Nire erriko kudaltzan gidez, jardun gure dut aurrera antzean. Bai. Zer arabera egiten aukeraketa hori? Bai. Bueno, azken finean, guk aurkezten dugu deialdi bat egiten danean, lanpostu batzuk dauz hartzeko moduan, batzuk ertzaintza barruan, eta beste batzuk beste udaletako, udalerrietako ba, polizia taldietan, ezta? Bueno, azkenean zer gertatzen da, ba, edozein oposaketa moduen, puntuazio honena daukana, aukeratu egiten du. Ertzainak, normalean, ba, lanpostu asko eskaintzen deuz, Bilbok asko eskaintzen deuz, bai, herri txiki batek, ba, bat edo bi aurkeztu leik ez. Ni gure dut izan, herri txiki horretako, ba, bueno, polizia, hor nahi badot izan, ba, aukeran ja, purtsuatek gatzago direz, bai, anin lehenengo ganaz nire promozinakoa, hau da, azterketatan, autagai, tagitza prozesuan, lortu badu punto senyoreko biena, aukeratuko dut, ni nahi dudana. Orden kontua, beti dago, ba, norberan emaitzaren araberakoa. Untxe, aipatu dugu, arkauten formazioa ertzaini bakarrik ez, udaltzain izango dikoten deutza zuela. Uste dut, bigarren promozio bateratua martzen dagoela momentu honetan ez. Bai. Zelan almoltza jasuta esabizien? Bueno, txe momentuan martxan dabiz, lehenengoa bigarrena eta hirugarrena. Eta zegaitik hau, segure prozesuak oso luzeak dire. Lehen aipatu dugu, 9 hilabete behar direla prestakuntza prozesu horretarako, prestakuntza eta hautagaitza prozesu baten zati bat dana, ez da? Bai, azkenin, arkoatetik urtetan deuenean, ba, ertzaintzan edo polizian sartuengo direnak, beste urtebete dute frogan egoteko. Hau da, eta froga urte horretan, baita be, ebaluaketa bat dago, tutore batzu daude, eta jaso egin behar dugu emaitza zeintzu diren, eta gainditu egin behar dugu prozesu hori. Hau da, lehenengo froga eginde beken, normalean beken egiten dugu, ze milaka pertsona aurkezten dira. Hortik, eta azkeneko momentura non ja funtzionario zaren, urtebete eta erdi pasaten dira. Beraz, eskuartean pertsona asko dugu momentu honetan. Euskararen begira pareko gara, Andres, jakinda ertzaintzaren barruan dagozan milaka eta milaka pertsona horren artean, tarte bat erdalduna dela, hau da, ez dara euskalduna, gaur egun euskarak zer pisu dauka formazioan? Euskarak formazioan pisu asko deko, baina beti gauzak egin behar dira gizartearen egoeraren arabera. Plaza guztiak, funtzio publikoan, ez dute perfila bai badute, baina ez derrigortasun data beteta. Hau da, epe bat egoten da, naiz eta zu funtzionarioa izen, habilidade hori edo ezagutza hori, hizkuntza ezagutza hori lortzeko. Beraz, guk joan behar gara beti, gizartearen eskutik. Gizarteak euskera behar du, gerota gehiago behar du, beraz, gure prestakuntza, gerota gehiago euskera egon bida presente. Eta, zer gertatzen da, ba, kurso batzuk, klase batzuk euskeraz egiten dira, eta beste batzuk ez. Gerota gehiago euskeraz dire. Amaitzen joan behar dugu, promozio barri bat irakarten denean, jente asko kemoten da bizena, bek aitatu duzu ikusten dugu beti, bai. Bekeko, bueno, ba, aretoak maiz eta jente ezbeteta elkarri esaminak eta egiteko, ertzain izan gura dauan aritzako, ze doai edo zer behar da. Hau da, edo nortez da balioko ertzain izateko, zuk esperientzia daukazu, Arkauten akademian formakuntza emoten dutzazue, zer da bilatzen duzuna, ertzain izan gura badau bat ematek,
kontuan batez. Gaitasun tekniko batzuk egon behar dira, nolanahi hori, holantxe da, jakin behar duzu, erabiltzen teknologiak, gaur egun erabiltzen dizenak, eta bat, baina bereziki ze esango nuke, ba, bueno, ertzaintza, polizia edo larrialditan aritu behar dena, bereziki eukin behar dugu geuze bat, eta da, jakin beran lana laguntzea dela, eta pertsonari laguntzea dela, eta hori erakutsi behar dugu, eta hori da bilatzen duguna gehien bat, ez da, talde lana eta gaitasuna, pertsonakin lan egiteko beraien arazoa konpontzeko. Horixe da gure lana. Arkaute formazioaren gune nagusia da, baina lehentxeago aitatu dugu, ertzaintzak 40 urte, bete dauzera 2022 honetan, eta arkaute bet, ertzaintzaren museoa dago, eta akaso entzuleren batek ez hau jakingo, ertzaintzak museo propioa daukanik, eta arkauten dagoanik, eta bizitak egin daiteke esala. Kontribuzu, zenolako museoa da, eta bizita horrek zelan egin aldira. Bai, bueno, Arkauten dago poliziaren museoa, ez bakarrik ertzaintzarena, baizik eta poliziarena. Bueno, lan honetan ertzaintza barria ezagutzen duguna 40 urte ditu, baina bueno, arinako be izan ziren, beste batzuk poliziak izan zirenak, bai aldundietan, eta baita ertzaina be egon zen. Beraz, museo moduen jasotzen da han ba, historikoki egin zena kontu horretan, eta azken finean da baliabide bat duena Arkautek eta zailak, segurtasun zailak, ba, erakusteko jentieri zer dan ba, polizia izetea, zer izenda, zer dan momentu honetan, eta putxu eta aurrerantzera begitxuten be, ze izen lehiken. Ze, bueno, nolake pentsaleke museo bat, onelako akademia baten egotea kuriosoa da, baina zer esan nahi asko deko, esateko nondik gatozen eta norantza goazen, eta bereziki esateko pertsona konkretu batzuri, gure gazteiri, mutileri eta neskari izateko nondik gatozen, zertarako gauzen hemen eta norantza gure dugu joen. Hori da nahi duguna, jente gaztea etortiara ikustea zer dagoen eta behar bada ba, gure nire etortea azkanean prestatzeko eta hartzaina edo larrealditako teknikaria izateko. Ba, Andres, eta Arkauteko Akademiako zuzendari, eskerrik asko, gure mikrofonetan dute arren da, egun zuei, eskerrik asko.